Turismo bulegoak Gernikako historiaren berri emango die ikaslei doako bisita gidatuak eginez. Eskola kanpainak ibilbide didaktiko bat proposatzen dau, hiriko oroimenean barrena, 7 eta 12 urte bitarteko haurrentzat izango dana. Historia bertatik ibiliz ikastea izango da, proposamen hori Gernika Lumoko turismo bulegoak egin dauala aipatu dabe Gernika Lumoko udaletik eta ikastetxei zuzendutako eskola kanpaina berri bat jarri dabela abian. Hiribilduaren historia eta ondarea belaunaldi berriei modu didaktiko eta parte hartzailean hurbiltzeko egin dabe. Ekimen hauek ezagutu Gernika modu divertigarrian izenburupean egin dabe doako bisita gidatuak eskaintzen dizkie 7 eta 12 urte bitarteko ikaslei. 30 pertsona arteko taldetan egingo dabe eta euren adinari egokitutako azalpenekin zein dinamika txikiekin ibilbidea esperientzia hurbil eta entretenigarri bihurtzen direla aipatu dabe. Ibilbideak udalerriko leku esanguratsuenetako batzuetan zehar ibilbide bat proposatzen dauala aipatu dabe Gernika Lumoko udaletik, ezagutza historikoa eta hausnarketa hizkuntza irisgarri batekin uztartuz. Bisita foruen plazan hasten dala aipatu dabe eta bertan erraz sartzen dirala Gernikako fundazioa eta haren garrantzi historikoa. Gernika kuadroa horma irudiaren aurrean jarraitzen dauala diote eta bertan sentsibilitatez eta ikasleen adinera egokituta hiribilduaren bonbardaketa eta nazioarteko proiekzioa jorratzen direla azaldu dabe. Paselekuko aterpea be bisitatzen da ibilbide honetan, gune horrek aukera ematen dau biztanleria gatazkan zehar nola babesten ziren ulertzeko eta juntetxaren eta Gernikako arbolaren inguruan amaitzen da ibilbidea. Euskal askatasun ikur eta herrialdeko ikur ezagunuetako baten inguruan. Proposamen honekin turismo bulegoak bere eginkizun hezitzaile eta soziala indartzen dauala aipatu dabe Gernika Lumoko udaletik. Helburu argi batekin belaunaldi berriek Gernikako memoria historikoa eta honek munduan utzitako ondarean ezagutu eta baloratzea Gernika Lumoko udalaren arabera. Bizitak doakoak izango direla aipatu dabe, baina aldez aurretik erreserbatu behar direla. Informazio gehiago nahi izan ez gero, ikastetxeak harremanetan jar daitezkela azaldu dabe Gernika Lumoko udaletik, Gernika Lumoko turismo bulegoan 94625 telefono zenbakian edo 646-3465 telefono zenbakian. Berriz diogu, 94625 edo 646-3465. Turismoa bildua gernikalumo.eus elbide elektronikoan informatu daiteke edo bestela irubebikoitza.gernikainfo.eus webgunean.